Lehenengo unitatea esparru politikoa, laugarren moduloko lehenengo unitatea. Hemen daukazue zera zazpiput horiek osatzen dute gaia, bale? Sarrera modukoa, komentatzea, estatua gaur egunean ezagutzen dugun moduan ez da beti izan, garapen bat egon da historian, bale? Beraz, aurretik egon ziren talde txiki horiek, antolaketa txiki bat izan bazuten, eta historian zehar joan dira garatzen gaur egunean daukagunera arte. Estatu bat existitzeko egon behar da. Lurralde bat eta egon behar dira pertsonak. Lurralde horietan dauden pertsonak, gobernatzen duen ente hori, politiko eta administratibo, hori izango da estatua. Estatu bat sortzeko lehen komentatu duguna egon behar da jendea, egon behar da baina lurralde bat, baina lurraldea ez da bakarrik zera horiek pisatzen duguna, azpian dagoena bebain, kostaldetan dagoen hainbat kilometrotan dauden urak, haizean, goikaldean hori haizeak hori dagoen esparrua bebai, embajada, kontsuladuak hori bebai, agintzen du estatu batek. Eta bebai egon behar da, poterea estatuak, poterea, eta estatu demokratiko balin bada, potere legislatiboa, ejecutibo eta judiziala egongo da. Landuko dugu hori beranduak, lasai. Munduan badaude estatu gutxi gora bera 200 estatu inguru daude, mota desberdin eta zera zailkapen bat egitea zaila da. Tamainari begira sakatzen baditugu, hemen dituzue zera handiena, Orduan, Estatu Batuak, Australia, Txina, Rusia, India, Brasil, ondo legoke kokatzea, eta ezagutzea baten bat. Eta beste muturrean daude txikienak, entzun da dituzue Monaco, Malta, Ciudad Vaticano, San Marino, Liechtenstein, horiek dira zera txikienak. Kontrolatzea, baten bat eta ondo kokatzea importantenak ondo dago. Zailkapenei begira, historia ikuspuntotik ikusten dugu batzuk adibidez Egipto, historia zehar, Egipto estatu moduan existitzen zen 1000 urteak lehenago. Baina beste batzu demago Montenegro hori sortu zen orain dela gutxi. Hau da berrienetariko bat. Haien poterea ekonomiari begira, haien indar ekonomikoari begira ditugu estatu batuak, munduko poteretxonetariko bat, eta daukagu beste muturrean, potere gutxi daukatenak, demagu Etiopia. Bi gauza desberdin daude, eta desberdintu behar dituzu, zer den estatu eta zer den gobernua. Estatua gaineti dago, estatua mantentzen da, estatua antolaketa bada, demokratiko baldin bada, jarraipen bat izango du. Bere erakundeak ditu eta hori mantentzen dira. Mantentzen ez direnak estatu demokratiko baldin bada, da gobernua. Gobernua badoaz aldatzen, jende demokratiko baldin bada, badoa aldatzen, legeak egiten ditu, eta baina, printzipioz, bi gauza dira, gobernua badoaz pasatzen, estatua mantentzen da. Estatua eta nazio, bebai gauza desberdinak dira. Estatua existitzeko gobernu bat izan behar dute, independentek izan behar dira, eta munduko beste estatuek errekonozitu behar dute. Eta zer da nazioa beraz? Estatu batean nazioi desberdinak egon daitezke. Demagun erresuma batua, Eskozia, Inglaterra, Gales, Irlanda, horiek dira, horiek dira erresuma batua osatzen dituzten nazioiak. Espainia, berdintzu, Katalunia, Euskal Autonomia Erkidea, Euskadi, Galizia, hori dira nazioiak. Ez dira independenteak, ez dira estatuak, baina haien artean daukate hizkuntza, historia, religioia, ohitura, badaukate amankomuko zerbait, demagun Euskal Herria, nolabait, laguntzen diotena sentitzen nazioi bat direnak.
Nortasun handiko lekuak dira, baina ez dira independienteak, oza desberdinak dira. Eta estatua zer egin behar du, zertarako balio du, zeintzu funtzioak ditu, ordena publikoa zaintzen du, ez dakit, lapurketa daudenean, arazoa daudenean, gordetzen du orden publikoa, nazioarteko harremanak bideratu behar ditu, demagun Frantzia, Alemaniarekin ondo konpontzeko, Frantziako jendea, Alemaniako jendea, ez dakit hori ondo bideratzeko bi estaturen arteko harremanak estatua lagundu behar ditu, hau da guretzean gertatzen den bezala, los vecinos del tercero, con los vecinos del cuarto, los vecinos del quinto, oso importantea da, zera harremanak onasi izatea beste munduko estatuekin. Legeak ezartzen ditu zertarako, jendeak arau batzuk izatea eta horren arabera jarraitzeko eta bideratzeko, jakiteko demagu kotxearekin gaudenean, ezin dugu joan bakoitzak nahi duen lekutik ez, badaude lege batzuk, non esaten dut eskumaldetik, ezkerraldetik, dena. Erakundeak sortzen ditu, polizia, ejertzito, nahi dituzunak. Kanpoko erasoetatik babesten ditu. Hau da, ez dakit nongo ejertzito batek menperatu nahi badu herrialde hori, defendatuko ditu estatu horren pertsona. Eta zerbitzuak ematen ditu, osasuna, hezkuntza eta irlanduko dugu geroago. Herrialde garatuetan, zerbitzu horiek gehiago izango dira, eta egongo gara hitz egiten beste unitate batean hitz egingo dugu ongizate estatuaz. Beste gai batera utziko dugu. Ondo ibili.